Urten 50. edizioa duen Durangoko azokak eta 3 ordu laurden eskas geratzen dira gaurko eguna amaitzeko. Ez pentsa baina lehenengo eguna izanagatik hemen astertzeko astirik egon denik, bai landako gunean eta baita azokaren beste egune guztietan ere asko eta askotarikoak izan dira. Gaur egon diren ekintzak, egon diren aurkezpenak eta egon diren bestelakoak eta horren testigu izan dira Euskal Herri osotik gaur hona Durangora etorri diren milaka eta milaka neskamutikoak. Ohikoa den moduan ikasleen eguna izan data hemen azokako lehenengo eguna. Eta horrek izango du isla gure gaurko saioan zehar. Gaurko saioa baina bestelako kontuekin eta bestelako protagonistekin hasiko dugu. Euskal Herriko Down Sindromea Fundazioak 25 urte bete ditu aurten eta eurek ere, bertako kidek ere, badute euren txokoa hemen landako gunean. Eta hainbat nobedade ekarri dituzte gainera. Ze nobedade diren? Horietxek kontatuko dizkigu segidan Fundazioko kide Mikel Jauregik. Gabon, Mikel? Egunon. Ze moduz? Ondo? Bai. Ondo hemen azokan lehenengo guna ondo? Bai, kategorien ondo. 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 Bueno, esan dugu hainbat nobedade ekarri dituzu. Lehenengo eta behin, Mikel, zorionak. 25 urte bete dituzu eta... Vale, berde. Bueno, eta esan dugu horren harira hainbat nobedade ekarri dituzuela, hementxe eskuartean ditudanak. Eta lehenengoa agenda 2016ko agenda, ezta? Hementxe eskuartean dutana. Konta iguzu, zer nolako agenda da berau? Agenda hori da eguneroko nian konoze urtitetea beste estori bada boda hor apuntatzeko, ezta? Apuntatzeko agenda horretan. Gainera hor hainbat datu ere ematen dira agenda honetan. Horretan, da horretik bai, hori zira. Eta polita gainera izan ere muxoto potole bat ilustratzaileak egindako marrazkikin dago berau, ezta? Bai, hori seguru bai. Bueno, batetik beraz agenda eta bestetik hementxe dudan errezeta liburua, kasu honetan berezia baita. Berezia da, hori berezia da, eta hori de azari ekin duena da erreza da. Arroza egitea, arruta egitea, palmatakoa egitea, hori gauzak urbildu, jenteak ekuteko zera da, egia da, oste egia. Hori da, patile da. Hori da, bertan hainbat errezeta, errex egitekoak, zuk esaten duzu moduan, zuzuk ere hartu duzu parte liburuan, ezta? Bai, horretan bai, horretan liburuan seguru. Eta zer egin duzu bertan, zuk edo, zer errezeta probatu dituzu bertakoak? Egin duen, eurek, arroza eurek, ni rengoten pistoa. Pistoa. Pisto bat egitea. Da gero horretan ezkerretik egitea da paella bat, da gero ez. Hor dau arraine, medusa hori da, zuk lehen esan didazu moduan, Mikel, etxera heldu eta errex eta azkar prestatzeko moduko, ez da? Ipini eta jan, egiduen. Hori da, gainera esan behar da bertan, errezeta liburu honetan, sukaldari famatuen laguntza ere izan duzuela. Bai, hori seguru bai. Horre Carlos Arguiñano eta Aitor Eldizegi eta hainbat, ez da? Hori egon da horbe bai. Gero, Jabe García, Bolokoa, ere bai, hor dau, lagun dau. Da gero da hori... Aitor Eldizegi ere baita. Aitor Eldizegi eta horrek... Eta zuek ere baita, fundazioko kideak ere bertan laguntzen. Hori, argazki mordoa, testuak eta azalpenak errexak, izan ere irakurtzeko erreza den moduan daude landuta. Erreza da hori bai, erreza da egitea egin, jenteak ekusteko. Hori da. Girua da, hori fundazioko lagunari eta fundaziokoa ez intitzeko da, zata da hor, zabaldu eta aurrez egitea. Hori da. Ez neure fundazioa ikitzea, eta nik kanpora gota, ez. Hori fundazioa da zentro bat. Zentroa da, eta hor, emiko
laguntza, hemengo jente oskorekin laguntza hau zigitzea hau. Hementxe, bai agenda eta bai errezeta liburua, askoz gozoago zurekin izeneko errezeta liburua, Goienkale 86. zenbakian, ezta? Eskuratzeko moduan. Bai. Miguel, zuk zeuk izan duzu azokan bueltatxo bat emoteko hastia edo gaur antxe postuan egon zara, saldu eta saldu? Bai, hemen ikusten hau, hau egiteko, bai. Ondo. Miguel, eskerrik asko eta ondo segi. Eskerrik asko zueri eta mil esker, eta ondo patzeu zuok eta ondo segi. Hoxe, hementxe gainera gaur afaritarako errezeta liburu. Eta hau hori jatea ondo, osazu horrekin, agendarekin, eta neno batera pozik, algai eta ondo egitearen aukera. Miguel, eskerrik asko eta ondo segi. Eta hemenko nuoko hau, behiri bai, mil esker, nuokoari bai, mil esker, eta ondo segitu, jenteak ikutera CD-ak, bideoak, musika, liburuak, segitzea. Oso no, Miguel. Eskerrik asko, euskaren aldeko patetik. Horretxekin, bezu horrekin geratuko da. Eskerrik asko eta beste bat arte. Vale. Eta esan dugu Durangoko azoka gaur hasi dela eta izan ere hasiera ekitaldi ofiziala momentu hauetan ari dira egiten, momentu hauetan eta gonbidatu garrantzitsuekin beste Inigo Urkullu lehendakaria dagoelako San Agustin kulturgunean egiten ari diren ekitaldi horretan berehala ikusiko ditugu bertako irudiak, baina moment hortxe ikusten ari gara Nerea Mujikarekin besteak beste Inigo Urkullu lehendakaria. Gure saioaren eginkizunetako bat, hemen azokaren gune ezberdinetan dagoen giroa irakustea izango da, eta orain landako gunean bertan geratuko gara, bertako kaletan ze giro dagoen ikusteko. Ja, bai, Artekaleraino etorri gara, azokako lehenengo eguna bukatzea da, baina ondiokan badabil jentia, gaur goizeko pilaketiak estia, baina topau dugu, ondiokan begira eta erosketak egiten dabitzen lagun batzuk, eta eurengana hurbiluko gara. Kaixo neskak? Hala. Apa. Bueno, konta iguzue, azkeneko momentua erabaki duzu lehenengo gunea zeatik? Azkenengo momentuen gutxi gara bera, ez? Baina gaur ikaslien egun izan da, zuek goizierentzai etorri orduan? Ez, etorri diez institutoko lehenengo eta bigarren mailak, gu gauz hirugarren mailan. Eta nundi esatu zeia? Nungotarra zarie? Badinokuek. Bueno, eta zein da zuen asmo ikusten dut, zuk poltsia dakozu, zuk ondiokan ezebez, ze asmokin etorri zai? Momentuz ikusten eta gero aztelenien edo etorriko berriro eta... Horren, errepikatzeko asmoa dakotzue? Bai. Urtero etortzen zarie azokara? Urteroko hitzordu da zuen dako? Bai. Musika, liburua, zer nahi xau? Musika. Ikusi bai, baina aukiko duzu zer begiz jota erosteko asmoak edo ondiok ez? Bai. Jakileik ezer? Disko bat edo... Zuek zarie, adibidez, musika taldiekin foto egiten dituztenak eta sinadurak eskatutalakoak? Bai. Bai, Eta nolako taldiak dituzue guztoko adibidez? Zatek edo gatibu. Antzerako zuk? Bai, kentzazpide bai. Oso ondo, disfrutau eta aprobetxau. Eskerrik asko. Eta hoin bestaldera joango gara, Artekale jarraituko dugu, eta hemen beste neska kuadria bat topo dugu, honik ere begira ez dakigu, ondiokan zozer erosi dauen. Kaixo neskak? Hala. Kaixo. Bueno, zer, begira, zozer begiz jota bakotzue? Bai. Adibidez? Zaizkamen liburu asko dauz, eta danak onak die, bai. Baina badakotzue idazleren bat, liburun bat ja gorriz markauta? Bueno, nurren liburuak, bai, ondo dauz. Gaur, zuek etorri zai oin erratzaldian, ez tozu zuek ikaslien egunik? Ez, guk ez, gu eskolan egonga. Oso ondo, zuek ez da beste batzu bai? Bai, bueno, bai. Durangokoa, zuentzako zer da urteroko hitzordua edo urtero etortzen zarie? Bai, urtero.
musikak, liburuak, zer nahi xau? Musika. Liburuak ez? Zuri bai, ez da? Nik liburuak. Nahi xau liburua? Bai. Nurren liburu bat erosiko dozu edo auskalo? Ba, ez dakit, gero ikusikot. Gaur etorri zarie, asteburua luzia da baina errepikatzeko beste asmori badakotzue? Bai, beste egun baten betorriko bai. Akaso jende gutxiu dauenian edo? Bai, hobeto. Bale, ondo pasau eta disfrutau. Eskerrik asko. Eta guazen beste bat animatzen dan, eta aldetuko dotzagu, zer dan gaur erosi dauena. Bikote honek erantzuten oskun. Kaixo, arratsaldeon. Hola, patian. Xamur. Venga, konte guzu, liburua, diskua? Liburua. Naixago liburua? Bai. Ez da sumizkarra emongo, ez da? Bai, lotzia, ala? Ez du nahi. Bueno, bi galdera xamur. Ez oso nahi? Bale, baskarrik asko. Zuri, dagur. Bueno, ikusten duzue, batzuk lotziatik ez duzue gure erantzuna, baina hondikan badago ambientetxu hemen artekalen. Azken unekoa hemen landako gunean, esan dizugun moduan baina, gaur ikasleen egune izan da Durangoko azokan, Euskal Herriko txoko guztietatik etorri dira neskamutikoak berau azoka bisitatzera, eta egunak emandakoaren errepasoa egingo dugu segidan, eta errepasoa hasi, plateruenan, sagu ganbaran eta irudienean hasiko dugu. Plateruenara etorri gara, koatu taldeari da une honetan latzen taldearen kantua jotzen, eta Portugaletetik etorri diran lagun batzuk ditugu gurekin. Kaixo, zer moduz? Ondo. Koatu taldearen kontzertuan izan zarete, zer moduz? Ba, ondo dago, ez genuen ezagutzen, baina abestiak ondo zeuden eta polita izan da. Euskal kantagintzari errepasua egitea zen helburua, kantatu dituzten kantuak ezagutzen zen dituzten? Bai, gehienak bai, oso betiko abestiak dira. Kontzertu hona izan da orduan? Bai. Koatu taldearen kontzertuan ari gara, une honetan latzen taldearen lastana kantu entzuten, ezakit ezagutzen duzuen kantua? Hau orain jotzen ari diretan ez, hau ez, baina, bueno, ondo dago. Baina aurreko batzuk bai izan direla ezagunak. Euskal tipikoak, Euskal kantakitzaren errepasua egitea zelako helburua. Bai, egin dute, helburua bete dute. Ikusten duzuen moduan, irudienea gunean gaude, eta bertan egiten ari dira bikoizketa tailerra eta Leioatik etorritako bi ikasle ditugu horietako batek dagoeneko egin dau, itzulpena. Zer da egin behar izan dozuna, bikoizketa hobeto zen? Egin duen nobitaren antzespena edo ahotsa. Eta zer moduz? Ondo, bai. Bai, sekula horrelakorek egindakoa? Ez. Eta zein da egiteko prozesua azalpenak eman dutzuela lehengo? Azaldu dugute azalpen batzuk eta gero antzestu dugu, normal. Eta zer moduz egindako zure lanaz, gustura? Ondo, bai, gustura. Zuk barrez orentxe bertan egingo dozu, ezta? Bai. Zer daukatzu adibidez zuk egiteko? Zero esango digute, oraindik ez dakigu. Esaten digute joaten garenean horra. Ara, joaten zeretenean esaten dutu, zer esan behar dozuen? Bai, esaten digu, hemen daukagu horri bat, eta esaten digute, ze pertsonai garen. Eta orduan, bueno. Eta orduan ja mikrofonoaren aurrean zeudetenean, esaten dutu hau zela zu, eta hori egiten duzu. Bai. Orain arte egin dutenak, zer? Bai, oso ondo. Zer iruditzen zaizu horrelako tailerrak egitea? Oso ondo, oso interesgarriak.
Xagu ganbara da txikiene plaza eta generoa lantzeko tailerra egin daue une honetan, eta zuzen ere bertatik ari dira, ateratzen batzuk. Kaixo, zer moduz? Ondo. Zer da egin dozuena? Indeu, ipuin batekin landu sexuta zaiola enporta eta olako gauzak. Eta lanketa hori nola egin dozuen, nolakoa izan da tailerra? Lehenengo kontatu digute ipuin bat, eta gero bukaera aukera batzuk eman behar ziren, eta gero ikusi dugu daudela 1000 eta 1000 aukera ipuin bat bukatzeko. Ondo, gustatu jatzu tailerra zuri adibidez? Bai, asko. Asko ikasi duzu? Bai. Eta aurrerantzean orduen ipuinak nola dauden idatzita gehiago fijatzeko balioko du? Bai. Eta ipuinak idazteko ere bai? Bai. Ondo, eskerrik asko, eta gozatu. Eskerrik asko zure, agur. Agur. Geroxago ikusiko ditugu ikasleen egunak beste egune batzuetan emandakoak, esan behar da baina erakundeetako ordezkariak goizetik izan direla Durangoko azokan, horixe izan da esaterako Gipuzkoako aldun nagusi Markel Olanoren kasua, haren hitzak entzungo ditugu orain. Markel Olano, diputatu nagusia ere hementxe dugu, hain zuzen ere Gerediaga elkartean. Kaixo, Markel, zer moduz? Kaixo, bai. Bisitak idatu bat egin dozue, zeitzura, aurtengo azokak? Etorri garen momentua bitxia da, azkenean batik bat aurra daude, ez? Eta orduan, normalean nik bestelako azoka bat ezagutu dut, bete-bete eginda eta jendeia nagusi gogarekin. Eta iruditu zait, bastante komodoa, ez? Hemen ikasleak eta bazeuden, baina batik bat euren estanetan, eta pixkat heldu gogerenak gure produktuak aksesiblegoak erosoago ziren hartzen, ez? Aldortatik bintzat guztu ibili naiz. Izan duzu, beraz, zerbait erosteko aukera? Bai, erosi du Sarrion Handiaren azkena eta Sarasuaren liburua baita ere erosi dut. Eta gero, zuek ez dakit zemagarren urte horrenan diska bat atera musikalekin, kantarekin. Ez dakit zehazki zein da, baina oso ezaguna izan dena. Eta orduan, pare bat 3 liburu eta diska hori bat baita ere erosi dut, ez? Orduan, pixka bat nik buruan neuzkanak edo garrantzitsuenak behintzat entesaka bat egin dut eta hartu ditut. Segurunez honek jarraipen bat eduki beharko du. Ados, baina eskuartean beste liburu bat dozu izan ere lanera etorri zara, aurkezpen baten parte hartzera, emun aholkulariak zerbitzuak ateratakoa, irten hizkuntzaren armairutik, dagoeneko ja liburua aurkeztuta, irakurrita ez, baina zeitzura? Ez, irakurrita ez, hau da, izango litzateke Kataluniako esperientzia Euskal Herria ekartzeko saiakera bat emununek egin duena, guk foru aldundu bestela lagundu diogu ekimen honi. Uste dugulako, guk honetan ja ibilaldi berri hasi dugunean legealdian Euskararen normalizazioaren ikuspegitik berdintasunaren kontzeptua jorratu dugu eta zuzendaritzari berari ere berdintasun zuzendaritza eman diogu izena eta uste dugu bide berri bat egin barra daukagula horretan eta asko daukagula beste esperientzia batzutatik ikasteko. Batipat, Euskararen erabileraren inguruan dauzkagun oztopoak, Euskaldunok guk dauzkagun autozensurak eta bildurrak gainditzeko bide bat izan diteke eta oso interesgarria iruditu zait liburu hau eta hori ere aurkeztera etorri naiz, ez dakit aurkeztera, baina aurkezpenean parte hartzera bentze bai. Eta hain zuzen ere, aipatu edozun guzti horretan Durangoko azokak badauka zentzua, ez da? 50 urte bete ditu, baina beste gehiago betetzeko zer da Durangoko azoka? Nik esango nuke azkenean da Euskal gintzak gero baita ere daukala saiakera bat eta jarduera bat produktua sortzeko. Eta nik esango nuke Euskalak ez daukala etorkizunik ez dalin badauka eduki propio horik, ez? Ikusentzunezkoetan, baina baita ere idatzizkoetan eta musikan eta guztietan, ez? Azkenean sortu barra daukaguna da espazioa propioa gure edukiak sortzeko eta eduki hori gaina jendeak konsumitu ditzala. Ze bestela, kanpotik etorritako konsumoak jango baituzte, nik ez dut esaten horrekin itxi behar dizkiogun ateak, baina bai eduki behar dugula fabrika makina propio bat gure edukia sortzeko. Eta nik uste dut Durangoko azokak arlo horretan daukan hori edatzeko funtzioa hori ez daukala parekorik horrek, ez? Nik esango nuke une horretan nik inork ez dukela ulertuko eta irudikatuko euskal kulturarik Durangoko azokari gabe. Bere funtzioa ezinbestekoa da eta nik esango nuke gainera sakondu beharrekoa dela. Bukatu dozu dagoeneko hemengo bisita, hemengo lanak? Orain aurkezpenera joango gara. Eta hemendik aurrera beste bueltatxo bat eman da bagoazea. Eta beste bueltatxoren bat egingo dozu gero? Agian edukiko dugu aukera hortarako, bai. Ondo, gozatu eta eskerrik asko. Bai, ni eskertzen, bai, aio.
Diskoetxe baten postura, Mauka musikagintza diskoetxearen postura egingo dugu orain, 5 urte bete ditu Mauka musikagintzak eta hori ospatzeko disko berezi bat kaleratu dute, ez dala, Mireia? Mauka musikagintzako esanera etorri gara, bereziki disko hau aurkeztera. Koldo Rodríguez, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Rekopilatorio bat da. Bueno, nik esango nuke rekopilatorio baino gehiago da. Aurten 5 urte betetzen doguz, zerbait berezi egin nahi genuen eta argi geneukan ohikoa esala izan behar. Hau da, ohiko rekopilatorio bat ez genuela egin behar. Orduan, ze proposatu genien taldei, alde batetik abesti berri bat egitea, rekopilatorioan jasotzeko, eta Mauka osatzen duen talde bakoitzak abesti berri inedito bat egin du, eta horretaz aparte gainera gauza zailago bat jarri genien, eta zan bertzio bat egitea. Hau da, bereiek aukeratzea talde bat, eta talde hortatik bertzioa egitea, hau da, cover bat egitea, orain oso modan dauzenak. Eta aukeratu dute denetari, neu gorriaketik hasi, Black Keisekin jarraitu, Kemando Rueda, Sumega Iztuak, denetarik. Eta hori zen ideia, zerbait ezberdin egitea eta zerbait freskoa. Ze Mauka berez disketxe bat da? Mauka da disketxe bat eta horretaz aparte kontratazio agentzia bat taldena, bai. Bai, esatez bai. Orduan hemen dauz zuen talde direnak, euren diskuak badituztenak, baina hemen beste bilketa batian parte hartu dauen. Hori da, eta gainera, kontan izan da, hemen agertzen dien talde asko aurten azokan diska berria eta dutela gainera hartu duten lan bat gehiago, hau da, abesti berri bat sortzea eta gainera bertzioa sortzea bereziki Mauka volumen batean jasoa izateko. Hemen dozue Mauka izeneko diskua, baina hemen ikusten dozue Maukak berak kudeatzen dituen talde askoren diskuak, batzuk gainera gehienak berrixak, eta aipatuko dugu beste hau ere oso bitxia dalako, Makonak taldiarena. Bitxia da, azala egurrezkoa dalako. Bai, bueno, bitxia da gainera, alde batetik egurrez egina dagolako eta beraiek eskuz egina, 200 ale bakarrik ongo direlako, azokarako bereziki atera da, eta gainera badauka barruan sorpresa bat egurra izateaz gain, eta da, badaukala mapa erraldoi bat ekuiko dute zuzenekotan atzean, eta pertsonak, disk erosten duen pertsona bakoitzak, eramango du etxera mapa horren zatitxo bat. Orduan mapa hori 200 zatita manatu daue. Mapa 200 zatita manatu dute, eta zati bakoitza dago, egurrezko kutsatxonen barruan, beraien galarrena diska berriarekin batera. Eta bestela, zer moduz doia lehenengo eguna da, goizian ikaslea mordosuka bat, hartzaldean apurtxo bat lasaixau, salmentak zer moduz, Koldo? Oso ondo, aurten badaude lan sendoak, Iezkideen azken lana dago, Friday Screwrena, Arkada Sozialena, eta egia esan oso posik, oso posik. Eta hau hasi besterik ez da egin? Eta hau hasi besterik ez da egin, oraindik egun batzuk geratzen dira, eta hemen, ondo, posik. Koldo, eskerrik asko? Zeuei. Hemen dozu esandakoa, bestiak beste, Maukaren disko berrixa, talde ezagunen coverrak eta euren taldian bertxinuak. Bazorionak gure partez Mauka diskoetxeari, eta guk lehen hasi dugun errepasoarekin jarraitu behar dugu ikasleen egunaren errepasoarekin. Eta Kabia, Ahotsenea eta Azoka Telebista bere izango dira, datozen minutuetan bisitatuko ditugun guneak. Bai, gaur ikasleen eguna da eta ikasleak dira protagonista Durangoko Azokako hainbat gunetan, kasu honetan eta espazio berri honetan Kabia dugu eta bertan ari dira, zertan ari dira eurei galdetuko diegu. Zertan ari zarete? Joku bat daukagu personaje bat, ez? Eta personaje hori zelan mugitu behar den ipini behar dugu. Eta bellota batera adibidez heldu behar da. Zaila da? Batzuetan bai, ni askon liatzen naiz eta... Lehenengo aldia duzue? Zer? Lehenengo aldia da olako zerbait egiten duzuela edo baduzu esperientzia pixkat? Lehenengo aldia da. Eta interesgarria da? Bai. Zertarako? Ez dakit. Programatzen ikasteko igual? Bai. Nondik etorri zarete? Bilbotik etorri gara. San Adrian institutotik. Eta gustora hemen, azokan? Bai, oso divertigarria da. Entzun ditugu ikasleak eta Edurne Larrazarekin gara, bera ari da arduratzen gaur kode.org plataformaren inguruko saiotxo hauek egiten. Zer da kode.org?
Da programazioaren oinarrizko kontzeptuak ikasteko plataforma bat. Komplikatua, gazteentzako, zeurei egokitutakoa? Zeurei egokitutakoa, dago gaur egun gaztek erabiltzen dituzten jolasak eta pelikulatan eta olakotan oinarrituta, eta oso gidatua da, orduan inorren laguntzarik gabe aurrera egiteko aukera ematen du, nahiko errez ibiltzen dira beraiek txikitatik, Uste dut auzolana izan dela neurri handi batean plataforma honen egiteko modua, eta bestalde galdetuko dizut, zergatik da importantea gazteek programatzen eta ikastea? Bueno, bai, auzolanaren esango dizut, berez ez da plataforma egitea, egin duguna izan da itzuli, bai, hau hizkuntza mordo batean dago, estatu batuetan sortutako tresna bat da, eta erabaki genuen beharrezkoa genuela euskeraz ere eukitzea, bestela euskeraz egonezean etzan txertatuko hemengo eskolatan. Eta bigarrena, zergatik dan garrantzitsua programatzea, batetik gaur egungo mundu teknologiko honetan erabiltzaile soilak ez izateko, guk irakasten diegunean irakurtzen, ez diegu bakarrik irakasten irakurtzen umei, irakasten diegu idazten ere, garrantzitsua dalako idaztea. Eta egun, ari dira telefonoekin, goizean altxatzen garen etikoetik dauzkagu tresnate digitalak eta garrantzitsua da, beraiek ere, jakitea horiek nola sortzen diren, ez dakigu danak iritsiko diren eta ez dira danak iritsiko programatzaileak izatera, ez da kriston tresnak sortzera, baino behintzat jakin dezaten horren atzean zer dagoen eta nola funtzionatzen duen. Eta tresna interesgarria da, kasu honetan kode.org. Bai, zeren programazioaren oinarrizko kontzeptuak azaltzen ditu oso modu erraxean eta jolas batzuen bitartez kontzeptu horiek zeintzuk diren eskuratzen dituzte, segituan ikasleek. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta tailerrera bueltatu alduzu berriro, eskerrik asko benetan. Bale, mila esker zuei. Ahotsenean gaude, oraintxe bukatu da Fermin Muguruzaren hitzaldia, eta tira, hemen badakizue egunero hainbat aurkezpen egingo direla. Eta Durangoko azokako beste egunetako bat, Azoka Telebistain zuzen ere, youtuberrak saioak garabatzen edo zuzenean emititzen ari dire une honetan, eta hemen dugu Amaia Txintxurreta, Amaia Digi saiokoa, zer moduz joan da lehenengo eguna? Oso ondo larraitz, egixe esan, lehenengo egunean, kentzazpikin hasi dugu saioa, Ira, Nekez, Bizio taldekoak egon dia, Bendeta, Entor Sarmiento, hor da, zigara ikusten apurtxo bat, aurtengo berrikuntzak zeintzuk dian, talde nagusixek bakarri dauen diskuak, euran bideoklipak aurkeztu ditugu saioan, eta ondo hasi dugu nik uste dut. Bueno, ondo hasi duzue, jendez gainezka platoa, txaloak, nik uste dute harrera hona duen saioa dela zuria. Gaur adibidez etorri dira, gaur ikaslien eguna izan da lehenengo, Durangoko azokako lehenengo eguna, etorri dira Gasteizko eskola bateko ikasliak, eta eurako parte hartzeko gogoakin eusen, eta ikusi ditugu ez da, taldekide batzuk ekarri dituztela euren diskuak eta bertako ikusentzuliekin oparitzeko, eta oparitu bai diskua, baina gero trukian eurak aurkeztu dituzte taldian bideoklipak, eta nik uste horre gondala olako hartu emun bat, bertara etorri dian ikusentzuliekin. Eta Azoka Telebista egunero, Azokan? Hori da, martitzen arte, aste arte, mentxe hongo gara, goiz eta arratzaldez, eta gustora, pozik, eta gogoakin urringo egun danape aiau, eta aldun onduen iteko. Oso ondo, Amaia, ondo segi. Eskerrik asko larraitzeri.
Esan beharrik ez dago, baina asko eta asko izango dira datozen egunotan hemen Durangon aurkeztuko diren liburu eta disko berriak eta nobedade horietako baten berri. Angel Lertxundiren Zu nobelaren berri emango dizuegu datozen minutuotan. Zu nobelako protagonisten bizitza, narratzailearen emazteari minbizia duela esaten dioten egunean aldatzen da betiko, eta ez da asmatutako data. Baduela hainbat eta hainbat elementu autobiografiko, ze data hortan berean baita ere idazlearen emazteari minbizia diagnostikatu baizioten. Trantze bera ondo ezagutzen duen idazleak egindako kontakizuna eta gogoeta bilduma da beraz. Albokoari, gaixotasuna bizi duten guztiei eta gaur egungo irakurleari bizipozez eskainia. Gure gizartean ez daukagu familia praktikoki bakar bat ere halako egoeraren bat ezagutu ez duenik edo bizitzen ari ez denik. Eta, bueno, zuz hitz egiten ari nezenean, ari nez gure gaurko gizarteaz eta gure gaurko egoera batez hizketan. Duela 45 urte argitaratu zuen lehen ipuin bilduma eta harrez gero eraguzietako kontakizun, saiakera eta artikuluak idatzi ditu euskarri guztietan. Baina beti itzultzen da liburura, horixe du Lertxundik, kontsolatzeko makina. Liburua da gauza, kultural gauzetatik gutxien aldatu den elementu bat. Eta horrek esan edo osasun ona duela da luzerako. Minutu gutxi barru, iluntzeko 8 puntuan itxiko ditu ateak landako guneak, bai landako guneak eta baita azokako beste gune gehienek ere, baina ez guztiek. Plateruenan gaueko 10:00 kontzertu berezi hasiko da, hainbat eta hainbat artista batuko dituen kontzertua eta horietako batekin dago Mireia Bikuña gure lankidea. Plateruenera etorri gara oin, entzuten dozuen moduan, Joseba Irazoki dabil, gaur gaueko kontzerturako soinu probak iten bide huts da emanaldi hori, gaueko 10:00 hasiko da, eta hainbat artistak parte hartuko daue, bestiak beste, gurekin dugun Anari, atzalde hon. Atzalde hon. Zuk soinu probak egin daia? Ez danok ezin deu probau, beraz erabaki deu batzu bakarri probatzi eta nola talde asko gehan, hauek haidie eta moldako geha. Nik esan dut talde asko, zenbat, kopuru bat badaku? Bai, da nirek diskoa eta berri du, Ibanek, gero joko Joseba Irazoki, Audience, gero gu, Kanarikin, gu sorpresa bat ere besten bat ekarriko dugu, baite, eta gero joko Usakok, eta gero joko Jupiter Jonek, beraz batzu bai. 10:00 hasi eta noiz arte? Kontziertu nik uste ordu biterdik aldin bukako ala, eta gero iparraldeko digi batzu daude, moi deitzeien batzuk, beraz etxea juteko goik ezagenak eukiko hemen eoteko aukera. 4 ordutan hainbat talde, musika be, diferenti izango da? Alako koktel arraro bat? Bai, bakoitzeko ordu erdi joko deu, kasu honetan gero aldaketak egiteko denboratxo bat, utziko dugu aldan gutxine, eta lago kontzertuko laizetei pixket ez, baina nik uste bide huts ezautzeunak, behintzete talde batzuk partekatzeitula bere gustotan, gu behintzet zentzaiz hori dakeu, beraz, bai. Akaso egon leike bateren batek ez da gizina ez da bide huts? Zer da bide hutsan ari? Bide huts da, oindala ja urte batzuk, nik kontatzen txarra nahi, 10 inguru, sortu genuen gure diskuek autoproduzitzeko eta ateatzeko olako plataforma bat, olako instrumento bat, pixket, uste genuelako autoproduzioa ondo da, norbeak itie, baina guza esaginen autoproduzioen, talde batzuen autoproduzioen bidez, olako zerbait sortzie eragingo zuna talde askokin batea, ez? Eta ordu nazi ginen, jakin gabe zenbatea jake ego ginen, eta oindik horra igea, Durangoako atea ditu aurten nirena, Jupiter Jonena, Laste ateako ez da jau, baino Jurgiek izana, Ukanarin elepiek arri deu, gaur hona, eta aigea gauza egiten.
Orduko helburuak orduan apurka badeiaz betetzen Anari. Bai, ze gaina helburu ipea zeginen da, bueno, seguru asko esan izen ziuek gauze ederrakin ditu eta jarraitze duten da, bai, ni bentzet guztu da. Gaba luzia izango da, talde asko, nortzu gonbidatuko zen dituzke Anari? Bueno, ez dakit, nik uste talde interesantik daudela, ez? Nik uste adibidez irazoki lagunak ekin ez da erreza ikusteko, sako da talde bat, jai ebete batzu bada diskoatea duna, eta ez duna igual jendik aukeraik eukita oso nadie, bertan Lizaboko Xabi eta dago. Jupiter Jonek atea berri du eta benetan berez itxe die, gero audientzek aspaldi ez du jo, nik uste eta Ibanek nirekin ere ez dakit kontzerto justu aurkezpena oin du, beraz nik uste batak eta bestik bilako aitzaki bat. Bueno, hortxe, Platerunatik gonbidapena, gaur gabian 10:00 bide gutxen kontzertua. Anari, eskerrik asko da zorte hon. Eskerrik asko zuei, meniko gea. Vale, eskerrik asko Anari. Ikusentzuleok hauetxek izan dira gaur hemen azokan gaur saioan eskaintzeko genituenak, 8 puntuan itxiko ditu ateak landako guneak, esan baina, hau hasi besterik ez dela egin musikaz, literaturaz, kulturaz betetako 4 egun luze geratzen dira aurretik, eta horien guztien berri emango dizugu hemen Azoka Telebistan. Esan gainera, non eta zer dagoen jakiteko hortxe duzuela Durangoko Azokaren webgunea durangokoazoka.eus webgunean. Gure partetik, eskerrik asko gurekin izatearren, bihar arte ondo izan. Bizitzaren balantzan, ari gainean dantzan, gabiltza eta hitza jartzen dugu zalantzan, egorik gabeko xori bat zertan datzan, amets baten orantzan, iparra da baldintza, gizakiak hainbeste min sortu du beregan, nik nahiago ditxin etxiama naturaren gan, nahi dudan eran senti dezakedan apurrean, zangoak lurrean taburua egan, ez didate eman, beste auturik, begirada batean ez da sekreturik, ez dut frogarik baina ez dut dudik, gravitateak ez gintuen egin lurrari loturik, guk ari gurari ugari, galdegin dizkiogu eta bizitzea dugu sari, begiak itxi dizkigut ez ginen itxu jaio, sinesmena zozaio, ikusten ez denari, joan dira lagunak, bat bi eta hiru, joan dira egunak, zientziaren gatibu hitz leunak, arrotasunak ebatxi dizkigu eta ezagutzen ez dugunak, beldurra ematen digu, zamarkada nu gauden ikusirik, gugandik asirik noizo hartuko gara, ahoa itxirik mintzatu ezin den gixara, ezin dela ikusi begiratzen ez bada. Durangoko azoka da. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da.